batzutan sentitzen duzu, edo askotan sentitzen duzu, porrota, zure errua dala gainera. Osa, nire kasuan, berandu hasi nintzelako. Nina nagusia nintzelako, erretzailea nintzen, gainera potola nengoen. Azkenean, pentsatzen duzu, zure errua dala, ez? Eta nik bai bizi izan nuela modu horretan, ez? Erruarekin. Eta orduan, hori, da, zigor bat izango balitzu esala. She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky. Sexu harremanak izatea horrela kalendarioarekin eskuan. Claro. Nolakoa da hori? Orain parra egiten duzu, baina... Parra egiten dut, eske da... etxeko lanak egitea bezala. Ez daukazu gogoa, ja. Zade... nire kasuan egon derrotatuta. Zaten duen orain, ze oheratzea. Nola da leike hori. Eta, bai, denbora zure kontra, etortzen da azkenean. Bai. Frustrazioz betetako bidea da? Bai. Ginekologora egin zenuen lehenengo bisitatik aurdun gelditu arte, 4 urte pasa ziren. Bai. 4 urte luze. Bai. Honelako arazoek kolokan jartzen dute bikote erlazioa? Gustatuko litzaizuke epe hori zure bizitzatik ezabatzea? Hombre, ezabatzea ez, porque azkenean prozesu guzti hori eta gero Peru jaio esan. Oso kolokan. Oso kolokan. Gure kasua mentzat bai. Orduen ezabatzea ez, baina bai izan dela oso prozesu luzea eta gogorra. Eta eragin handia izan duela nire bizitzan eta nire bikotearen bizitzan ere. Oraindik aigea saiatzen. Berriro berreskuratzen, prozesurren aurretik geuneukan harremana. Dana oso zaila bihurtu zala, gure komunikazioa eza, edo urduritasuna, ansietatea, eta horren eraginez, banandu egin ginen eta guzti, osake... Bai. Banatu eta guzti. Bai. Banatu, dibortziatu eta dana. Ongi etorri. Guraso izan nahi eta ezin. Gaur egun ugalkortasuna arazoak dituzten bikoteen portzentaia gutxi gora bera da 15%. Portzentai hori pixkanaka handitzen ari da. Inon, ez da ageri, noski, norberaren bizi esperientzia guraso bilakatzeak osatu behar duenik. Gertatzen ez bada? Pentsatu duzu? Eman diozu buelta... Bai, gero eta gehiagotan hasi zaite burutik pasatzen. Eta ez bada? Zoriontxua izango zara? Espero dut baietz. Bai, espero dut baietz. Ez dakit, kostatuko zait, baina bai. Iñaki, imaginatzen duzu bizitza seme-alabarik gabe? Bai, posible da, baina beti ikuiko zenuke zure barrenean amets hori ez egi bihurtu izana. Nola heldu, baina humanismotik guraso izan ezinak pertsona batzuengan eragin dezakeen frustrazioari. Guraso izaten sentimentue berez da erabaki bat hartzie. Deziue nun banatukot. Lanien, familia bat sortu,
ekintza sozialetan, edo, ez dakit politikan, edo anadalakue. Eta hori, erabakien bidegun gauza bada. Uste duzu gizonezkoen kasuan, ugalkortasun arazoak daudela, erdi gizon sentitzen direla asko? Nire ustetan bai. Nire ustetan, erdi matxo edo erdi gizonezkoa, Emakume izetie rol moduen dago lotute bebai ama izetiaz. Batez ere mutientzako dala kriston losa. Matxo alfa ez da, alfa arra. Ez kumplitu ahal izatea beraien propositoarekin. Como matxo alfa edo ez dakit nola esan da. Bai gizonak eta bai emakume bizet dauke euren karga soziala, ez berdine, baina bizet dauke. Gizonezkoen kasuan, semenaren kalitatea jaisten ari delako, daramagun bizimoduagatik, azkenean elikadura, estresa, tabakoak. Emakumezkoen kasuan, 34 urterekin ovuloen kalitatea jaisten hasten da, eta 38-39 urterekin jaitsiera hau da askoz nabarmenagoa. Orduan horrek eragin oso negatiboa daka. Izan zara ama, baina ez dituzu eskuetan. Ez. Ze gertatu da? Lehengoa Gari, 29. asteko haurdun neuela, bere kordoiak buelta bat emoban eta gitu zen. Eta bigarrena, Ekai, jaio zan, baina kardiopatia bat zeuken, operatuen biharri zeben, eta ebakuntza eta gero esan urten. Zuri mina ematen dizu, guztia gogoratzeak? Ez, mina ez. Ondo tortzen da gainera, kontatzie. Pasatako guztiaren ostean, imaginatu duzu inoiz zuen bizitza umerik gabe zoriontsuak izango zinateke? Bai. Gu oso zoriontsu gara. Oso elkartute gauz, ez dakit. Gu bat gara. Ume bari gauz eta zoriontsu gara be bai. Eta eraberean nola heldu, baita humanismotik ere, egungo medikuntza hiperteknifikatuak gure esku jartzen dituen baliabideen nolakotasunari. Elitista ze zentzuan, erabiltzaileen gandik edo ze zentzuan elitista? Normalean, urtebete harreman sexualak eduki ondoren ez balin bada haurdunaldia lortzen, hasi beharko ginateke planteatzen zeozer gertatzen ari dela. Elite batek bakarrik daukala bertara joteko, ez? Ez dut uste, Ordaindu aldan gauza bat da, eta laguntzen dutxue finantziatzen behar badozu. Eta gero ja, 35-36 urtetik aurrera, 6 hilabete harreman sexualak edukitzen balin baitugu haurdunaldia lortu gabe, profesionalei galdetu beharko genieke. Ez dakit badau jendeak bai esaten dagoela, nik kotxe berri bat erosi beharrean, saiatzen naz birritan edo irutan. Bai, zergaitik ez. Dirua da, baina bez ez dut uste zoramena da nik, Osakidetzak ere eskaintzen du horrelako tratamendua, ekonomikoki ere zailtasuna dituztenentzat. Eta gurea zan, nahiko zaila. Orduan joan behar ginen, kruzesea. Lista espera 2 urte. Esan dezu, adina, beharra, nola egiten da hau. Orduan gure kasua, klinika pribatu baten gana joan ginen, eta prozesua izan zen oso azkarra. Ordaintzen duzu, azkenean, eta atenditzen dizute, ondo, ordaintzen duzulako. Guraso izan nahi eta ezin. Bariatuak dira egoera horretan bere burua ikusten dutenen bizi baldintzak. Oso bariatuak.
adin, osasun, psikologia, are diruaren aldetik. Medikuntza modernoak ere egun baditu inoiz baino erantzun gehiago guraso bilakatzeko arazo posibleen aurrean. Gaurko saioan, erantzun nagusiak guraso bilakatzearen bultzada itxuraz eutsi ezin hori sentitzen dutenen aldetik jaso nahi ditugu. Hasteko Arantxi eta Iñaki bikotearenak, badira guraso, 3 seme-alabarenak, 3 tratamendu bidez ailegatuak. Zure bizitza proiektua ez duzu ulertzen, amatasuna tartean egongo ez balitz. Bai, hala da, nire kasuan bai. Bai, ezagutzen dutela jende asko dago ez duela hori partekatzen, baina nire kasuan bai. Ama izateko jaioa zarela diozu. Bai, ni hala sentitzen nuen, bai. Zu ere seme-alabak izatearen aldekoa zinen hasieratik, edo Arantxik konbentzitu zintuen? Garbi naukan. Pentsamendu hori izatea, etzen momentu batean zama bat bihurtu? Totala, hombre. Zeka, zure buruak betidanik izan du argi ama izan nahi zuela, bai. Baina zure gorputzak ez? Hori da, bai. Nire izan da... Zailtasun emozional oso handi bat, bai. Obsesio bilakatzen da, guraso izatea? Momentu baten bai. Alarmak pizten diren momentuan nola bizi duzu hileroko bakoitza? Hemen ez dago ezer. Ezin dezu inorreken hitz egiten dezunean beti esaten dizute, ostras, jende pilo bat dago horrela, eta nire galdera beti izan, eta nun daude beraiekin hitz egiteko, beraiekin hitz egin behar dut. Beharra daukat konpartitzeko hau, nola sentitzen diren. Zuetariko bat bestea baino gehiago agobiatzen zen? Nik esango nuke berdintxu. Bai. Geroztan nekatuago zaude, bikoteko pasioa de nonbait hortikan gelditzen da, ze kalendarioarekin zaude ja, hileroko prozesu guzti horretan. Eta azkenean bihurtzen da... Aiatzen da momentu batean, bat abestekin baju alduke gutxi ditu, eta, Obsesio bat ikusten zenuen? Obsesio hitza agian oso fuertea da, baina bai, zer pentsatzen duzu bizitzak hori ematen dizu. Nik kalea teatzen itzan, emakume haurdun guztiak ikusten ditun, ume guztiak ikusten ditun, karrikotxe guztiak ikusten ditun, eta ez duzu besteik ikusten. Jendeen gandik urrundu daiteko, eta txakur bat garri ginen bai, bizitzan, pizkat eskapi moduan. Iñaki, txakur bat edo zeo zer behar dut, porque azkenean neukan lan bat, arratzaldeko 4, 5 gehienez etxean nengoen, eta ateratzeko ere gogua galdu nuen. Txakurra ekarri nuen, eta mendira juten nintzen. Urrundu. Osea, etxin geratu, etxeko babesa topau, batzuk, kasu batzutan lagunen gandipe bai urrundu enzi, da lagunek ez dabe ulertzen izen ezer. Kuadriako baskarin batea jun, eta gure kuadrian gainetik ume pila bat daude, eta, momentu horietan, ni eta bikote, momentu gorra pasa genitun. Zuk ekin, lortuko zute, ekin ebazara, lortuko zu. Ja, baina nire gorputzek ez ezaten badau, ez da. Eta hori frustrazio handize da, Norberen identidadintzape bai, Ez neukan kapazitatea perspektibakin ikusteko. Edo ni agian ere emozionalki oso, ez dakit, asko adierazten dut, ez dakit zer da, baina ni oso gaizki pasa nuen. Bikotea kolokan jartzen du horrelako prozesu batek? Segun seguratan, zauden bai. Azkenean, sexu harremanak egutegiarekin izaten dituzu. Disfrutatu daitezke sexu harreman horiek? Hasiera batean bai, baina ja zaudenen
ezin dezula lortu, eta ja, sartzen da zure barrenean, urduritasuna, keska, eta ja, askotan, korrikako, ez dakit nola adieratzi hau, da estres bat sortu iten da zure barrenean. Diagnostiko bat euki genuenean niretzako liberazio bat izan zen, frogak eta frogak egiten dituzu, eta azkenean daukazu paper bat esaten duela zuk zehozer daukazula. Eta esaten duzu, bueno, behintzat zehozer daukagu. Zehozer baldin badaukagu, soluzioa ere egongo da. Esaten baldin badizute estresa dela zer egiten duzu. Denak bizigia gaur egun estresa duta pixo bat behintzat. Eguneroko trajin horrekin. Eta nik horri ere beldurra nion, nik estresaduta nengoen, noski, obsesionatuta, bueno, nahi baldin baduzu, bale. Medukon eskutan jarri, zuentzako, soluzio bat badago eta. Bale, perfecto, izan zen. Asper fuerte hola esatea, baina ala sentitu nuen. Bidai azteko pauso bat aski bada eman, mapa norena denez galdetu denona da, kapitaina lo dago itxuraz lagaiozu. Notzako parte importanteena izan zen, onartzea, bion arten, arazo bat geneukala. Intxaurrerdi bat oskolazki da nabigatzen azteko. Naiz eta mutilak euki espermatozoideak ez daki nola, edo emakumeak, ez dakit endometrioan, ez dakit zer, edo hormonalki arazoak, ez du gulatzen, ez dakit, ez? Ugalkortasun arazoak bikotearenak dira. Orain ezpada noiz, puskak batu, ontziratu, sakelak bete garau hoiek iristean, bihurtuko dira, fruitu gozo. Bikotean bizi eta bikote gisa aurre egin arazoei. Bikoteak eutxiko badio. Ondorengo bikoteak bizi izandakoa bereziki gogorra da. Bi aldiz izan ama. Guraso ailegatzera bai, ailegatu dira. Bitan gainera, baina... Baina ez duketez umiak eskuetan. Zuekin Iratxe Uribelarrea eta Anakotz Lasarte. Malabia herrikoak. Inoiz ez dute arazorik izan haurdun gelditzeko. Anakotz modu zaude? Bueno, pixkat urduri. Urduri zergatik? Norberan esperientzia txarra kontatzie, norberan barrugen dekosune kontatzie holan telebiztan daren aurrin, pixkat deskoloka egiten zaitu, ez? Zuena esperientzia txarra izan delako? Guraso izan nahi eta momentu zezin? Txarra gogorra, esango nekenik, gogorra. Segu guraso izan gara. Gure kasua ez da ezin alizatea, baizik eta. Gu izan gara. Baina gure semeak ez dauz gurekin. Ekaitza bada, mastan lotu dantzari esanekoa. Biluzi jarri itxasoari tximistak eskertzeko. Mila esnatzekotan noiz, mila loti, orain ezpada noiz, lemartu, penak astu, apurtu zenbait arau, erregaian falta bada, oial
zuri iratxe galdetzen ditzutenean, ama zara? Zer erantzuten duzu? Galdera horren erantzuna egitea asko kostatzen jata, askotan. Ni nola nauen bebai, nork egiten dozten bebai galdera hori, ordan batzutan erantzuten dut bai, baina umeak ez dauz nire eskuetan, eta beste batzutan ez dut nahi azalpenik eman, eta igual esaten dut ez. Eta ez da bondo esan da, ze azken finean ni bai izan azama. Hori azalpenik ez duzunean eman nahi, baina azalpenak emateko gaude hemen, ez? Bai. Izan zara ama, baina ez dituzu eskuetan. Ez. Ze gertatu da? Lehengoa gari, 29. asteko haurdun neuela, ez neban sentitzen, eta joan ginen urgentzietara mendarora, eta ekografia bat egoztien, eta ez eguen taupadarik. Bere kordoiak buelta bat emoban, eta gitu egin zen. Eta bigarrena, ekai, jaio zan, baina kardiopatia bat zeuken, operatuen biharri zeben, eta ebakuntza eta gero esan urten. Kabia zazpile betekin, baina ikertzen zan umea, gorpea jotzen zituen, tripan, eta egun hartan, derpente goizean, umea ez do sentitzen. Gari ez do sentitzen. Zergatik nahi izan duzu zuen historia kontatu? Gai honetaz ez da hitz egiten. Eta nik uste dut hau kaleratu behar dela. Eta gainera kontatzeak mese egiten dau. Egia da umea etzen utela ezagutzen. Oraindik ere etzen uten ezagutzen. Beraz ez da beste ume baten heriotzaren modukoa. Baina bai, erditu egin behar da, hildako ume bat. Nik nire semea ikusi nagan Ambaren tripan mugitzen. Blup, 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 ikusi nagan. Bizirik zegoen. Nola reakzionatzen du inguruak? Honen moduko historio baten aurrean? Ez dakiz ez errazan. Gelditzen die beldurtuta edo izututa, eta ez dakiz ez errazan gero. Zergatik erabakitzen nuen gari ikustea? Ez dakit, nire eskuetan ekuitzien nahi naban. Bintzat, nik nahi naban ikustea. Ikustea, nire semea nire eskuetan ekitzea. Ametsa bukatu da, baina nire naban nire umea nire eskuetan ekitzea. Han esan zizuten, barruan zeneukan umea hilik zegoela. Bai. Ze pasazan zure burutik? Ez dakit negar nahi egin, ezin egin, oiukatu neban, hori gogoratzen az. Eta hori gertatu zitekenik, ez neban espero. Ez izan zen istripu bat, zauzkuen istripu bat izan zala, kordoi umbilikala korapilo bat inzala, orduan oxigenoa eskakon heldu erari, eta hile egin zen. Eta bi egunez, izan zenuen umea, sabelean hilik. Bai, momentu horretan, esan otzen ginekologa, nik hau aliketariñen nahi dut honekin bukatu. Eta ez hauskunez ez. Normalena, askok eskatzen dugula zesarea bat edo aliketariñen eitxe, baina gorputzarentzako hori esala ona. Obiatu zala, haurdunaldia provokatzie. Bi egun horietan ze pasatzen da zure burutik? Errudun sentitzen zara? Bai, hasieran bai, nik esaten otzen anakotzi, baina nik zer egin dut. Zergaitik niri hau, edo guri. Baina ez da erantzunik. Eta horrelako ez behar bat gertatzen denean, eta berriz ere saiatzen zaretenean guraso izaten, prozesua ze animokin hasten da? Ez dakit. Guk erabaki gendu aurrera misala. Istripu bat izan zen, putada bat izan zen, baina gure helburua da guraso izatea. Orduan gari joan egin da, eta aurreran biogu. Itxarongo dugu, eta hasiko gara, berriz. Bigarrenez, adorez ekin zioten guraso bilakatzeari. Lehen saiakeran gertatutakoak atzean utzita. Ni lasai neuen.
Ze, banekizan Karina estripu bat zala. Esteko zetan gertatu berriz. Arazo bat bagendu edo ez dakit, beste zoz izango balitz, edo esaten bat euskuen da zu, bai, igual bigarrenak ime arrisko bat ibiko dozue, bale, baina gure kasua esan hori. Ni lasai negoa. Baina bigarren haurdunaldia, Ekairena, aurrera zijoala, Iratsek ingresatu behar izan zuen, halako anemia ezoiko batek joa. Ekografia ere egin behar zioten, sabel barruan zeraman umea nola zegoen ikusteko. Eta albisteak ez ziren onak. Ez haustan, kardiopatia bat zeukala umeak, arriskua zeukala, baina, gaur egunean kardiopatia hori aurrera ateatzen zala. Ebakuntza gor batekin, hilabeteko rekuperazioak, baina, aurrera ateatzen zala. Horren, nik esan dutzen lasaioteko, bera zala lehengo da, San Iratxe. Nitzako leku San Iratxe. No sé. Orduan, lasaioteko. Aterako gendun aurrera. Eta, erabak egin aurrera egitea, bera ondo jarri zan, eta jazta, da aurrera egin gendun. Kardiopatia bihotzean arazo bat zeukala esan zizutenean, ze pentsatu zenuen? Dena errepikatu behartzela? Bai. Eta esan zizueten jaioko zela? Bai. Medikuek itxaropena eman zizueten? Bai. 185 ondo ateratzen zala, zeuela hor 105 portzentaia hori arriskua zeukena, baina beti eitxeben positibo berba, eta esperantzak hor zeu esan. Garirekin pasatakoaren ostean, zuen burutik ezen pasatu haurdunaldia bertan bera uzteko aukera? Ez, eta ema auskuenien zeukela kardiopatia hori, behin aurkitzen da behinien arazoren badauela edo, aukera dauela haurdunaldia mozteko. Eta iaguk zerrengo gendun ez auskuen, baina erabaki gendun ez aurrera itxie. Ekai jaio zen, zesaria bidez, eta gelan batera egon zineten lehenengo gaura nola gogoratzen duzu? Ez ginen egon batera. Kardiopatia hori gurutzetan egiten danez ebakuntza, ararun bizebien, eta ni zesarean neukelako gelditu nintzen Donostien, baina logelan ez ginen egon batera. Donostik ospitalean etxea modan egon gara. Dena ban zuten. Dena. Ebakuntza ze itxaropenak inartu zen duten? Beldurra handia, bai. Beldurra handia, baina ni Donostien egon nintzen egun horretan, anakotzek hitz egin zeban kardiologokin, eta, esperantza hona ipinitzien, positiboki hitz egiteutzien, eta, Kardiopatiaren barruan, superablea zala. Pronostikoa esan aina intxarra. Nola eman zizuten albistea? Ez dugu inoiz ahaztuko. Gurutzetako 4. pisuan, pasilloan, egon ginen bisok, eta etorrezan kardiologoa, eta antxe pasilloan bertan ez auskun. Ekai Lasarte Uribelarrean gurasoak, bai hemen, eta basititzen dut, baina ez datera. Ez dira moduak? Ez dut uste baintzat. Ze pentsatu zenuten? Berriro, bigarren golpea, anakotz pasilloan zierribiltzan zarataka, negar baten, gogoratzen az nibe bai, han zeuen emakume bat etorri zala, esaten erizaina naiz, laguntza behar badozu, ni modu txarrean erantzun hotzen, eta gero ja
bai pasatu ginen gela txiki batera, baina kardiologa esan etorri. Ja, bertare egon ziren neonatutako erizaina bajatu ziren, eta horrekin egon ginen berbetan, baina gogorra eta hotza. Eta hortan ere, ez zenuten pentsatu, guraso izateko ahaleginean amore ematea. Ez. Ez. Sikula ez. Ez anakotzek, ez da zuk ere, ez da momentu batean bez ez tozue pentsatu, sufrimendua ularregi da, guraso izateko gure ametsa ez da aurrera joango. Ez. Betidanik arke aukiu dugu. Guraso izango garela eta lortuko dugula. Bai. Momenturen batean planteatu diozu. IH gogorregia bada, utziko dugu. Ez. Edo berak zuri, ez da. Ez. Gure kasuan ez. Ikasi dugu bizitzen gure mehen faltakin, eta laguntza eskatu genuen, laguntza pila batek biden duen, eta berriz aurrera bultatzea. Eta behar izan bat ere bada, gertatutako guztia alde batera uzteko? Ez. Zeguk bizitako esperientzia hor daukagu, eta esperientzia polita izan zen. Pasatu zan, baina polita izan zen. Polita izan zen? Bai, batez be gauean ez, azten zanien mugimenduan, edo gari edo ekai, sofan etzunda, anako tzipitzezan tripa gainean, ostikada sentitzeko, hirurok elkarrekin. Ugalkortasun arazoak dituzten bikotek hitz egiten dute haurdunaldia ez datorren bakoitzean porrotari buruz. Ez, gurea ez da porrota. Gurea ez da porrota. Gure gazoa da, suerte txarra. Gertatu da eta kitxo. Guk emi dugu alein guztisek, eta hain doguz alein guztisek eta hain godoguz. Baina hor ez dago erantzunik gertatu da eta... Eta ekairekin? Ni naiz eta logelan egon, askotan juten ginen. Besuetan hartu, esnea mon, deukaguz bideoak grabatuta, argazkiak. Ez diegun asko, baina hor deukaguz gordeta, eta ikusten duguz, noiz benka. Pasatako guztiaren ostean, imaginatu duzu inoiz zuen bizitza umerik gabe zoriontsuak izango zinateke? Bai. Gu oso zoriontsu gara. Oso elkartute gauz, ez dakit. Gu bat gara. Seguruena, doluko fase guztize gainditu dabez, eta hartu daben erabakiz izen da, barriro saiatuko gara. Zegaitzik ez, da? Esna mazel bat, botila bat ardo, eta kompainia ona, maiaren, bueltan. Eta eurek osasuntzu badagoz, emozionalki, fisiologikoki,
psikologikoki, aurrera. Le bonheur est simple, simple. Le bonheur est simple. Beste askok baino zorte asko ere txarragoa izan duzula uste duzu? Ez. Ez. Gu ondo biziga. Onki dugu suerte txarra, Momentu gure puntualetan. semeekin. Beste batzuekin suerte txarra, beste gauza batzukin. Lertxun tropa egoaldera, bare bat ainarrean gordia, eta onjo batzuk mendilaren opari, opari. Tratamenduarekin hasi aurretik, hilerokoa zetorren bakoitzean, esan duzu ez zenuela inorekin komentatzen. Zergatik? Guk, bai, gure kasuan ni segituan konturatu nintzen, ez? Lehenengo aldian ni komentatu nuenean ez dakit nire kuadrian, ez dakit lagunekin, noiz izan zen, erantzuna izan zen, jende pila bat dago horrela. Eta ni segituan sentitu nuen, ez? Esan nuen, eta nun daude? Agian nik bereziki irekia naiz, denak dakigu kriston arazo pila daudela zentzu horretan. Gai hau guztia uste duzu tabua dala gure gizartean. Emakumeen inguruan da, gehiago itxeiten da, baina gizonezkotan bai tabua. Ez gea jungo hortikan esaten arazo hau daukagula, noski, gure intimidadea da. Baina galdetzen baldin badigute eta askok galdetzen ziguten, zeinak eta biak, bikote perfektua ginean. Lana fijoa biak, ezkonduta, adina, etxea, umeak, ez da? Eta galdetzen zigutenen, esaten genuen, nahi bai, baino ezin. Zergatik uste duzu dala, erdi gizon sentitzen direlako? Nire ustetan bai. Matxo bezala, ez dakit nola esango nukeen, alako arro puntu bat badaukagu onartzea eta naturaltasunez aipatzea, danantzako osasungarria da. Ez dela galdera bat bihotz txarretik esaten dana. Zer naturala da gizartean. Baina ez gea konturatzen hori mina handia egin alduela parez pare topatzen zean arte horrekin. Eta nik nabaritzen dituen, begiradako. Ostras, jendeak horrela egiten zuen. Semetiola bata. Bai. Orduan, erabaki genduen, izan zen erabaki konstiente bat, naturaltasunez konpartitzeko galdetzen zigutenen gertatzen nahi zitzaiguna. Hori gertatu zanen, beste bi bikote etorri zitzaizkigun gure ingurukoak. Eta esan dezu, ostras, empiezan a salir debajo de las piedras. Konturatu nintzen ere, arazo hori ez dela beste arazoak bezala, erresagoa da gaur egun kantzerrataz hitz egitea, horretaz hitz egitea baino, Horren besterainokoa da. nik horrela sentitu nuen. Nik emoten dutzeten gomendizue beti da berdine. Bai, arazuari buruz berbain bide, baina kontuz, noaz, nun eta noiz. Korapiloak konpartitzen baldin bada askatu egiten dira. Baina barneratzen baldin badituzu, azkenean, ostras, hori indartu egiten dira, eta tentsio horrek azkenean gaixotu egiten zaitu. Ikusi zen duten inguruan jende askok bai sekretuan egiten zuela? Hoi izan zen pasada bat. Donostiko ospitalea jun, eta Tolosako horren beste jende ikustea, harrigarria. Nuntzen den, hemen topatu behar gea. Baina eske beste aldean ikusten duzu, pertsonak iten dula hola. Eta esaten duzu, ostras, guk topatu ginean bikote batekin, oso gertuko bikote batekin, Iñakin aldetik. De repente area agertu eta hemen daude hau eta jende pila bat. Mutila altxazan, muikor hartuzun, erori zitzaion, eta esatezu, ostras, ze gertatzen nahi da hemen. Eta handikan atera ginean esan nion Iñakiri idatzi WhatsAppa, eta esaiozu lasaioteko ez tegula ezer esango. Venga, ara, nola ba? Iazu kaso mesedez. Idatzi zion eta erantzun argia izan zen, mila esker, ze inorrek ez daki hemen gaudela.
Gure gaurko azken gonbidatuak Irantzu eta Nerea dira. Irantzu bada ama, asko kostata, batez ere psikologikoki. Jantzu, nola daramazu amatasuna? Osondo, posik. Nekatuta? Bueno, nekatuta bai, baina oso posik. Bai. Eta Nerea saiatzen ari da, baita ahalegin fisiko zein psikologiko handiaz ere. Nerea, zen modu zaude? Ondo, Zen modu zijoa ugalkortasun tratamendua? luzea, oso luzea. Batez ere luzea egiten zaizu? Bai. Luzea ez balitz ez litzateke egin gogorra izango. Prozesu asko luzatu zen, hainbat saiakera, metodo ezberdinak, hormona ezberdinak, eta bueno. Nola egiten da berak. Zera egiten da zuzu! Zuk noiz erabaki zenuen, noiz esan zenuen ama izan nahi dut, bai ala bai? Ez dakit beti jakin izan dudan, ez dakit gizarteak horrela esitu gaituen, baina bai, harreman luze baten ondoren, 30 urte dituela, hori izan zen nire kesketako bat. Eta orduan erabaki nuen, bikotekidea topatu ala ez, ni ama izango nintzela. Bakarrik ere egin ahal izango nuela hori. Haurdun gelditu aurretik tratamendu luze hortan, zenbat porrot zenbatu zenituen? Mira, Peru laugarren saiakeran jaio zen, baina horren aurretik ziklopare bat bertan bere itzi behar izan genituen, bost porrot. Eta horrela izan da, horrela hartu duzu, ama izan nahi dut, gauza guztien gainetik? Bai. Zeren gainetik? Beste mutil batekin hasi nintzen, eta berak ez zuen aita izan nahi. Eta hala eta guztiz ere, nik ama izateko autoarekin aurrera egin dut. Eta gerokoak ikusiko dugu. Zer erlazioak aurrera egiten du? Bai, momentuz bai. Tratamendua esango zenuke, erabat erasokorra dela emakumearen gorputzarentzat? Gorputzarentzako baino animoarentzako. Hormona pilo hartu behar izaten ditugu, eta oso aldakorra gainera bihurtzen zaitu ez, eta oso triste edo haserre, ni errezago azarratzen naiz hormonakaz eta hori. Eta orduan pentsatzen nuen, bikotekidearekin egiten dutenak, bikote harremana kolokan egon behar du. Askotan ez nekielako zer nahi nuen ondoko pertsonaz. Eta hori bakarrik bizita errezagoa da. Ni nago ni bakarrik eta ondokoak egiten duena dena txarto iruditzea oso erreza izan daitekeela. Orduan, izango ditu bere alde txarrak ama bakarra izatea, baina alde honak ere asko ikusten dizkiot. Tratamendua hasi baino lehen, askotan itxaron zerrendetan jarri bertzara. Denbora nola pasatzen da egun horietan? Luze egiten da, berriro ere ez dakizulako noiz gertatuko dan. Eta gero gainera pentsatzen dozulako jolin beste aukera bat hartuko banu, agian ja martxan egongo nitzateke. Ez nintzen kontziente denbora hain garrantzitsua zenik prozesu guzti honetan. Gero jakin izan dut. Hori, 35 urtetik aurrera, horrela doala. Hilabete luze sartu nituen botikak eta oso erasokorra da. Eta zoratzekoa da. Zoratzen zaituzten botika dira. Guk pentsatu izan dugu emakumeok orain gaur egun berandu hau izan aldugu zala umeak, eta lehenengo lana, eta profesionalki garatu eta gero amatasunarena berandu hau egin altzala, pentsatu izan dugu. Eta, nire ikusten dute benetan garrantzitsu bazala, Ez denean ateratzen, hilerokoa jaisten zaidanean, botika ere horrekin joango da. Eta azkenengo sentsazio izan zen ezetz. Hilerokoarekin ez doa dana. Hori zure gorputzean geratzen da hile batzu ez behintzat. Ez dakit denbora gehiagoz. Ugalkortasun tratamentuetan hartu beharreko erabakien artean, abiapuntu genetikoa norberarena izatea, ala ez ezagun batena. Ez da erabaki txikia izaten. Osakidetzak ez dauka ovulo emailerik. Eta dituzten gitziak minbizia edo pairatzen duten emakumentzako dira. Orduan hor ja pasatuko joan beharko nintzake pribatura. Eta orduan beharko nukela ovulo emailea bai.
Obuloak, amarenak ezin badira izan, nola onartzen da emale anonimo batenak izatea. Zuen kasuan etzen obulo emailerik behar izan, ez da esperma emailerik ere behar izan? Deskartatu egin genuen hasieratik. Batez ere, pauso hori ematea zaila izaten da, kostatzen delako onartzea zure obuloekin ezin dezula haurdunaldia lortu. Eta naiz eta jakin aukera hori existitzen dela, normalean emakumeek saiatu nahi dute beraien obuloekin. Hasieran gogorra izan zen, ingurukoek ikusten dituzunean seme-alabak dituztela eta euren antzekoak direla, eta pentsatzea balitekela nik holakorik ez izatea, bai seme-alabak, baina ez nire antza daukatenak, eta momentu horretar arte ez nintzen konturatu zelako garrantzia ematen nion horri. Baina, bueno, fase bat izan zen, hori ja gutxi gora bera uste dut superatuta daukadala. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaidaken nire obuloekin egin alizatea. Baina, bueno, ezin bada, badaude beste aukera batzuk. Beti esplikatu egiten da kontsultan, beraien obuloekin dazkaten probabilitateak, haurdunaldia lortzeko, oso zaila izan daitekela. Normalean, bikotek edo emakumeek saiatu egiten dute, saiakera bat gutxienez egiten da sentitzeko edo jakiteko egin dozula zure esku dagoen guztia eta ez dezula modu hontan lortu, eta orduan hurrengo pausoa hori izan daitekela, hori emaile baten obuloekin haurdunaldia lortzea. Baina, bueno, gero ere pentsatu nituen hainbat gauza egongo zirela, ez zirela berdinak izango eta ez egoela txarto ere berdinak ez izatea. Baitu, nik daukadan akatsa hau ez dute eredatuko, hori ere positibo izan ziteke. Ansiedadea handiakin bizitzen zen. Bai, komunera zoazen bakoitzean, txizagin eta gero papera begiratu, badazpadan odolarik ez dagoen, hilerokoa ez izan, hori da, obsesioa, ez? Mira, bai, igual aputxo eta obsesioa gaira. Eta haurdunaldia nola joan zen? Bueno, oso haurdunaldi errezak edo ditut. Bueno, ondo lehenengo asteak oso posik, ilusioz beteta eta gero hori, 10 aste haurdunengoanean banandu egin ginen, gurasoen etxera bueltatu nintzen. Bai, gurasoei kontatu hori, honan nator denboraldi batean eta gainera haurdun nago. Bai. Banatuta guzti. Bai, banatu dibortziatu eta dana. Dibortziatu eta guzti entzun duzuen moduan, bueltarekin bada ere. Agian irantzuk berak bizi izandako gorabehera emozionalen erakusgarri. Orduen, aste batzuk edo hilabete batzuk nahiko latxak, baina, jarraitu genduan lagunak izaten eta hori, harreman ona izaten eta gero elkarrekin bueltatu ginen, pero jaio eta gero barriro elkarregaz bueltatu ginen, así que ondo. Jarri diozu epe toperik tratamenduari? Noiz arte, norarte iritsiko zara? Ez dakit. Momentuz osakidetzak eskaintzen didan erarte. Eta gerora pribatura egingo nuke salto. Eta orduan ez dakit. Dirua gehiegi hipotekatu arte, ez dakit. Momentuz ez diot toperik jarri. Eta badakit adinak ere kontaran jokatzen duela. Orduan, momentuk ez diot toperik jarri eta ea. Esango zenuke nerea zuretzat obsesio bat bihurtu dela ama izatea? Beldur naiz, ea hori gertatzen ari den, espero dut ezetz. Espero dut ezetz, baina bai, igual badauka obsesio puntu bat. Bai. Bide mundu dutza, gutxineten. Banaketa horren arrazoiak aztertzean, zuk argi daukazu? Bai. Zuen ugalkortasun arazoak izan dela. Bai. Detonantea. Bai, prozesu horren, bai. Badino txut. Nik sufritu nuela prozesuan ansietate eta angustia eta urduritasun pilo, baina, karo, berak ere, handia gainera. Eta zu bakarrik zaude? Prozesu honetan bakarrik zaude? Baina ez naiz bakarrik sentitzen, bai. Ingurukoak, lagunak, familia, bikotea oso gainean ditut, asko babesten naute.
semea alabak bienak dira. Osea, esan leikegu nirea dala labea, no? Baina, osea, okinak biak gara. Baina prozesu guztia nigan zentratuta zegoen. Joneri ez jotzon inot kasurik egiten. Psikologikoki, pentsatu duzu laguntza behartzen nuela momenturen batean? Bai. Euka ezina zen laguntzaren beharra. Eta oso eskertuta nago pausu hori eman izanaz. Osa, guraso ezin izetie, mingarrize da. Ez tozunin aukeratu. Hor dolue landu bide. Agur esan bitzozu, ezintasun bateri. Zergatik erabaki zenuen pausu ematea? Ez nuelako bururik altzatzen. Berba, ez dugun etxenari buruz, hori beti geratuko da hortxe. Eta holan edo alan, momenturen baten, agertu egingo da, eta agertuko da sintoma psikologikuki. Baina egin, tutuarekin, superondo egiten dut, dina, zizera, superesperta. Naroa iritsi zen gero, eta berriz ere animatu zineten. Karo, gu tratamentu egin gendun klinika pribatu batean, lista esperan geunden, orduan deitu ziguten, tokatzen zaizue. Osakidetzatik. Osakidetzatik deitu Bai. zizuten. Perfecto. Osakidetzan luze itxaron beharra zegoela eta Arantxik eta Iñakik pribatura jo zuten lehen alaba ekartzeko. Baina urteak aurrera joan ahala, haranon Osakidetzan izena emanda zuten zerrendako txanda ailegatu egin zitzaien. Alegia, berriro guraso izateko aukera. Pasa duzuen prozesu guzti hau, naturaltasun osoz kontatu duzu telebistan aurrean. Uste duzu, seme-alabei ere, horrelaxe azalduko diezula? Nik ez dauzka sekretoriko mekin. Bai, saiatzen naizela hitzak egokitzen, baino ikasten dudan guztia bereekin partekatzen dut. Kontatuko diozu zure alabari edo zure semeari pasa duzun fase guzti hau? Bai. Joe, bere historia, naiz eta berak ez jakin, bere historiaren parte da. Baita programa hau ere. Telebista etorriko da. Zertarako? Zuetaz hitz egiteko? Eta nola? Nik esaten die, eta aitatxo eta amatxo ezin genituen umeak euki, ordun medikoaren gana joan ginen, eta nola medikuak dira pasada bat. Lagundu ziguten, zuek etortzen. Bai. Eta hori nola? Esplikatuko dizu eta aurreago. Eta pasada bat. Jazta. Badira emakume eta gizon batzuk esan dezaketenak, bizitza ez da osoa izango seme-alabarik gabe. Zuen kasuan, zuek ere hori pentsatzen duzue? Ez. Nahi dugu, baina ez badaude gu zoriontsu gara bikote moduan. Zuri zerk eman dizu indarra. Pentsatzeak etorriko dala beste ume bat. Nire kasuan iratxik. Ni berakin batu naz, eta niri berak motozta seguridadi. Bera nirekin apoiatzen da, eta ni berarekin. Biok gara bat.
falta ez da, bueno, aurrera etxeko indarra. Primeran,